Kaixo, egunon guztioi, ni Endika naiz. Eta ni Emilio naiz. Guk gaur zer da maitasuna liburuari buruz hitz egingo dugu. Liburu hori nire lagun mehabe idatzi du. Nire lagun mehabe leketien jaio zen, 1982an. Irakasleitza eta euskal filologia ikasi dituen. Eta hor egon, gintza argitaletxean dagoetan egiten. Gazte, haur, zein helduentzako liburuak idatzitzen ditu. Eta sari garrantzitsuak Izatutan dago banatuta. Atal batean mutilaren ikuspuntua, beste atalan neskaren ikuspuntua. Bien artean maiteminduta daude, baina ez dakite nola sentimentu hori azaldu. Liburu ez zaigu gustatu. Historia aspergarria dela uste dugu, poema gehiegi agertzen dira eta liburua eta ia zer ulertzen. Egia esanez, ez zaituztegu liburua gomendatzen. Gontzan galera eta espero dugu zuen gustuko izatea. Agur! Venga. No! Liburua ez zaigu gustatu. Historia aspergarria dela uste dugu, poema gehiegi agertzen dira eta liburua eta ia zer ulertzen. Egia esanez, Ya está, tío.